Eta esan bezala guk ere, bueno, baiestatu egin dugu, ezta? EAJ-aren azken erabaki hau jakin ostean, baiestatu egin dugu hasieratik ikusten genuena, ze hasieratik oso argi geneukan erabakia hartua zeukala Eusko Alderdi Jeltzaleak bakarrik gobernatzeko erabakia. Azken bi aste hauetan burutu diren bileretan esan beharra dago Eusko Alderdi Jeltzaleak anbiguotasunez jokatu izan duela denbora guztian. Gure aldetik bi dokumentu helerazi izan dizkiogu, hoien berri aldez aurretik gizarteari eman izan diogu zuen bitartez, dakizuen bezala. Hitzarmen posibletarako hainbat edukiren inguruan zehaztapenak, oso ba, bueno, puntu zehatzak, ideia zehatzak jasotzen zituzten dokumentu hoiek, eta hainbat galdera ere luzatzen genizkion EAJ-ari, batez ere bigarren bilkurari begira eta. Galdera hoiek erantzunik jaso gabe geratu dira, inolako erantzunik jaso gabe. Pasaden igandean, herenegun burutu genuen agerraldian esan bezala, gobernu berria osatzeko akordio baten bila baino, ba, edukien inguruko hausnarketarik gabe, instituzio ezberdinen aurrekontuetan aldez aurretiko onarpena lortzen saiatu da EAJ. Hortxe piztu du itsasargia, hortxe jarri du fokoa, eta hortxe bakarrik jarri du fokoa, egonkortasun presupuestario horretan, eta zurian jarritako txeke horretan. Aurrekontuek zer jasoko duten, edo zer jasoko luketen aztertu gabe, onartzeko eskaera egin izan du aldez aurretik EAJ-ak. Kontua da, Euskal Herria Bildu ez datorrela bat eta ez dala etorriko bat gero ere politika egiteko modu horrekin, kromo trukaketaren politikarekin, adostasunak lortu behar dira, baina edukien inguruan beti ere. Era berean, arduraz adierazi nahi dugu, eta aste hauek igarota gero eta bilkura hoiek egineta gero, oraindik ere ez dugula ezagutzen Eusko Alderdi Jeltzaleak krisi honetatik ateratzeko eta herritarrei eskaintzeko ia zen neurri zehatz dituen. Ez ditugu ezagutzen. Ez dauka programarik edo proposamen zehatzik. Behintzat ez du horrelakorik aurkeztu ez da urrunetik ere. Une honetan lehentasunezkoak diren gaietarako, ala krisiari herri eta herritarren ikuspegitik aurre egiteko, eta baita ere normalizazio prozesuan, bakegintzan aurrera egiteko, guk proposamenak, neurri zehatzak jarri ditugu, erakutsi ditugu, bai gizarteari, baita ere EAJ-ari, mai gainean jarri ditugu, izan ere gure helburua herritarrei soluzioak ematea da, horixe eta ez beste ezer. Horretarako edukietan oinarritutako akordio zabalak bilatzen saiatu izan gara, eta horretan jarraituko dugu, saiakera horretan jarraituko dugu. Une honetan uste dugu ezinbestekoa dela herri ikuspegi batetik jardutea, ez alderdi ikuspegi batetik, herri gisako politikak eta akordioa gauzatzea eta herritarrak politika hoien ardatzean kokatzea. Hori da behintzat Euskal Herria Bilduren borondatea, eta urrengo urteetako gure jardueraren ardatza ere, gure sigilua horixe izango da momentu oro. Horretarako datozen asteetan ere gure legebiltzarkide taldea beste indar politikoekin eta baita eragile sozialekin ere hartu emanak izaten aleginduko da, eta horixe izango da gure egiteko modua.